Gaurkoan kamera aurrean Marta Hernandez dugu gurekin eta datozen minutuetan zehar Eskuzlan izeneko Bidasoako artisauen elkartea hitz egingo dugu, elkarte honetan egiten duten jarduera hobeto ezagutzeko. Eta pixka bat elkarrizketarekin hasteko, Marta, jakin nahiko genuke nola sortzen den Bidasoan artisauen elkarte bat sortzeko ideia. Bai, kaixo. Bueno, begira, Eskuzlan sortu zen orain duela 3 urte. Eta, bueno, hiru artisauen artean sortu zuten, eta poliki-poliki jendea elkartzen joan da, batez ere izan zen, pandemiaren ondorengo, hainbeste denbora, bueno, bakoitza bere etxean lan egiten zuen, eta, bueno, erabaki zuten elkartuko zirela, eta poliki-poliki beste bazkide batzuk jundia beraiekin elkartzen edo. Eta, bueno, gaur egun 15 bazkide gaude, mota desberdinetako gauzak egiten ditugu, eta, bueno, irekita gaude beste bazkideak gurekin sartzeko, baina, bueno, poliki-poliki hor gabiltza aurrera. Horixe da, taldera gehiago batu dira, hasiera horretatik, eta imaginatzen dut, talde moduan egituratuak egoteak, indarra emango dizuela gauza gehiago antolatzeko, edo pixka bat, zuen jarduera ikustarazteko, ez da? Hori da. Azkenean, bakarka egin ezin dezuna egin edo, beti taldeka errazagoa da. Orduan, taldeka mugitzea azoketan, bueno, laguntza ematen du bai udaletxen aldetik eta bai beste zeatan, ez? Orduan, bai, poliki-poliki hori jungea elkartzen, eta hori, taldeka juten gea, batez ere Hondarribi eta Irunen, baino bai. Horixe da, konta iguzu, ez dakit taldea osatzen duzuten guztiak, artisautzatik bizi altzareten, edo beste lanbidirek duzuen, edo pixka bat nola egituratzen zareten. Bai, begira, gehienek beste lana badugu, baina, bueno, egia da, helburua azkenen hori dela, ez? Pixka bat gure artisau lanarekin jarraitu eta, bueno, horretaz bizi bagaitez, primeran, ez? Baina, bueno, egia da, baten bat bai bizi dela horretaz, baina, bueno, gutxienak dira. Baina, bueno, hor gaude, adibidez, oihalakin lan egiten dugunak, josketan eta era desberdinetako gauza joste ditugunak, badago larruarekin lan egiten dutenak, osagaiak egiten dituztenak, beste batek gerrikoak egiten ditunak, badaude bisuteriako 2 edo 3 ere bai, ez? Egiten dituztenak mota desberdinetakoak desberdinak, bueno, belarretakoak, koilareak, ez dakit zer. Eta gero, beste batek ere egiten ditu kamisetak eta estanpatu, eta, bueno, poliki-poliki bagoaz hor. Eta, bueno, baita irekitak hori, irekitak pixkat, nahi duenak, etorri dadila, deitu edo emaila bidali, eta hor gaude. Hori da, gonbidapena zabalik duzue, beraz norbaitek mundu honetan hasteko interesa edukiko balu zuen gana jo, eta taldera batzeko aukera hori izango luke. Bai, ez dago arazorik. Arau batzu bete behar dira, baina, bueno, egia da, irekita gaudela. Eta konta iguzu pixka bat, zeintzuk dira taldera batu ahal izateko bete beharreko baldintzak edo? Bai, begira, bete behar dena da, bueno, ogasunan alta emanda egon behar gara, eta baita erantzukizun zibileko asegura eduki behar du bakoitzak. Egia da, batzutan, igual berriak batez ere eta pauso hori emateko, zaila esaten dela. Egiten dena da, azoka bat egiten da, baina pixka berezia da, ze bazkidetako bat eramaten du, gonbidatu bezala, berri bat. Orduan, berri horrek ez du zergatik momentu hortan alta emanda egon behar. Ez da, segura eduki behar, baina bazkideak bere aseguruan hartzen du berria. Eta orduan, horrekin probatzen du, egun bat edo bi probatzen ditu, eta horrekin gero erabakitzen du, ia bazkide izan nahi duen edo ez. Pixkat 2 egunetako azoka txiki bat egiten dugu beraiekin, eta horrekin ja esaten du, bera, gustatzen zait, edo ondo juntzait, edo ez, orduan, pauso ematen dut, eta alta ematen dut, eta ja nere kabuz. Horixe da, eta aipatu dezakegu ere, zuen artean, elkartasun giro hori dagoela, elkarren artean laguntzeko, eta mundu honetan sartu nahi duten berri horiei ere, bidea errazteko, ez da? Bai, ez dago, gure artean ez dugu inungo arazorik, eta nahiz eta kompetentzia izan gure artean, bakoitzak bere gauzak egiten ditu, eta ezberdinak bai dira, orduan, beti badugu, batek ez daukana, bestea dauka, eta ez dugu hola kompetentzia gure artean, oso ondera ematen geha, eta azkenean pina egiten dugu.
Horixe da, eta aipatu diguzun moduan, Bidasoa eskualdean antolatzen diren ekitaletan parte hartzen duzuten normalean. Konta iguzu pixka bat, nolako ekitaldietan parte hartu hori Bai, duzue? begira, oraintxe baditugu finko dian batzuk, adibidez. Irunen, hilabete bakoitzeko lehenengo igandean egoten gea, kolon pasealekuan. Oinezkoentzako izten dutenez, hor egoten gea lehenengoan. Igandero edo deitzen zaion hortan. Gero, hirugarren eta laugarren igandean, egoten gea Hondarribin kirolkaian. Han egoten gea baita, eta, normalean igual egoten gea 6, 5 edo 8 batutan 9, 10, eta hor ere bazkideak gaude, baina beti badugu aukera ematen diogu bazkidez direnei, konbidatu guxa gurekin etortzeko. Eta orduan, beti badugu jartzen dugu orden bat edo pixka bat, bai egiten dugula da, igual testiera ez dugu batera jartzen edo, baina, azkenean oso ondo konpontzen gea, eta egia oso gustora gaudela. Primeran, eta konta iguzu, Bai. aipatutako ekitali finko horietaz gain, adibidez abenduan, ekintza bereizi hori izango duzue, beraz, egutegian ere, bestelako ekintzak tarrekatzen dituzuen noizbehinka, ez da? Abenduan adibidez hori, lehen aipatu dugun hori, eta gero Gabonari begira, gutxi gora bera abenduaren erdialdean hasiko gea, Zabaltza plazan baita, udalitxe jartzen ditu egurrezko kaseta batzuk, eta Irungo komertzioekin batera, artisauak ere, eskuslaneko artisauak jartzen gea, eta hor egoten gea, abenduaren 15-16tik, erregen bezper arte. Eta hor egoten gea goiz arratsaldez, gaina oso animatuta egoten da, ze oso dekoratu polita jartzen dituzte, eta animazio pila bat egoten da, parean egoten da baita, atentza txuri urdineko, baina, patinatzea, gelan gaineko patinatzea eta hori, eta egia da oso ondo. Eta gero horretaz gainere baditugu puntualki ere juten gea beste herritara, ze dugun bazkidetako bat Lazkaokoa da, orduan Lazkaoko udaletxetik ere, juten gea hango jaietara, edo adibidez duela gutxi egon gea Berako lurraren egunean, mugitzen gea pixka bat. Gero baita, bazkidea izateaz gain ere, bakoitzak ere bere azokatxoak ere bilatzen ditu. Orduan, batean Barakaldon egon. Tarteka, ez eskurlan bezala, baina bakarka bezala Barakaldon, edo adibidez urrengo astean bagoaz Urrozera batzuk, lehengo astean egon zian Elizondon, beste batzuk, orduan pixka bat mugitzen gea, zabaltzen egia pixka bat. Horixe da, hor azokak tomatzen dituzue hortik, baina aipatu duzu moduan ere, Gabonetan hemen izango zaituztegu berriro, Irunen, imaginatzen dut, Gabonetako merkatu honetan parte hartzeko aukera, bereziki aberasgarria izango dela zuentzat, hori, Irungo merkataritza establezimenduekin batera, hor egoteko aukera ematen dizuelako, ez? Hori da, oso eskertua gaudez, gurekin kontatzen dute ja, badira, hori, 2 urte eta 3. urtea edo izango da, pandemiaren ondoren hor gaudela, eta egia esan oso konten. Gehienak, lehen urten egon ginen gehienak errepikatzen dugu, seinale ona da, han biltzen gea denak, eta oso ondo. Gainera Gabonen atarian aukera hau izatea, berezia izango da, ez azkenean opari asko egiten den garai bat izaten dira Gabonak eta gainera artisautza bezalako opari bereziago bat egiteko aukera ematea, zuentzat ere laguntza ikaragarria izango dela, imaginatzen dut. Oso egia da, jende asko biltzen dela, askok eskertzen dute artisauak hor egotea, ez? Azkenean gauza berezia dira, bakarra dira, eta egia da eskertzen dela. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, Marta, konta iguzu pixka bat, zeintzuk dira eskuzlanek etorkizunari begira dauzkan helburuak edo zuen buruari markatzen dizkio zuen erronkak? Begira, helburua ez, honetaz bizitzeaz gain, ez, gustatuko litzaiguke adibidez, Hondarribin, baita Irunen ere, igual gaueko merkaturen bat egitea. Hola, puntualki, ez dakit igual udara aldera, edo, ez, gaueko merkatuetakoak hola musika pixka batekin, eta holako merkatua gustatuko litzaiguke egitea. Hendaian adibidez egiten dian holako antzekoak, Irunen edo Hondarribin egitea, hori, mira. Horrekin geldituko gara, Marta, mila esker gurera hurbiltzeagatik eta proiektua aurkezteagatik, eskerrik asko. Zuei, mila esker.